laguntzari, babesik eta konpromisoari ezinezko izango zen, Bermeoko nazioarteko musika aztien beste urtez antolatu die eta bizirik mantentzen. Lehenik eta lehen, eskerrik beruenak, Bizkaiko Foru Aldundiari, Goizmendi Telebistari eta Santa Maria bizirik ekimen horren aldez, urte erakusten dauden babesa gaitzik eta laguntza gaitzik. Eta horren bai, berrogeita baitaren Bermeoko nazioarteko musika aztieri hasiera emoteko unien iritsi da. Aurtengo edizin nuen, egunera honako talde eta artistan izango behar dute. Gaur, lehenengo unien, Bermeoko abesbatzak, Bakioko abesbatzak eta Iarako musika batak emangontzuria zikirien Bermeoko nazioarteko musika aztieri. Bizar, ahairen eo kolektiboaten izango dugu behar dute, flauta laukote bikainean. Martitzenan, Augustuen laurien, Julian Aital, Jorik Horiek eta Anton Herzberg piano jotzaile izango duguz, Alemaniatik. Egoaztenan, Augustuen guztien, Arala Kuarten Arila Urokiek eskeniko dau kontzertuen. Eta azkenik, eguenien, Augustuen zintzien, musika aztieri amaieri emoteko, zikogere itxistu elkarki izango gure hartune. Itxistue, tamborine eta kordeine gustatzen dauen emanalduen iziteraz. Gaurko kontzertuen azalpena ziaurretik, gogorara zeruzkegu, mugikorrak iziterazteko editzantzen. Eta beti bezala, emanaldi zentzien, errespetuz eta izitasunez jokatzen. Eskerrik asko guztiz hori, eta gozaren zautu. Gaurko kontzertua, abesbatzaren 70. urteurreneko beste saio bat da. Bereziki prestatuta gure musika azterako. Bakioko abesbatzak 1984 sortu zen. Errepertorio zabala batzen du. Musika klasikotik hasi eta egungo euskal musikariak eta hainbat jaialdi hartu ekitateak parteak. Bi abesbatzekin batera izango dugu Aiarako musika bat. Jai giroko eta herri musika zabaltzeko sortutako taldea da. Alegirak, kontzertuak eta herri ekitaldiak gustatzen ditu bere dialogak. Julio Lanuzak Barriak zuzendaritzapean, bandak musika erregoia eta kalitatezko interpretazioa ulatzen ditu. Gaurko kontzertuan, hiru talde hauen elkarlanean esker abesbatza musika eta bandaren doinuan bat egingo dute. Bermeoko musika azteari hasiera ikainak emanez. Holan bat, eta gehiago gozatu euskik ibili da abesbatzeko musikazteaz eta mila esker bandanen Bermeoko nazioarteko musikaztean parte izateak. Hartu
Johnny.
cómo canta la Bermeana.